Ni bilbide bai okin jot, dirriken okin jot aukera Espainiako selekzio bat joteko, bata Europako txapelketa batera eta beste munduko txapelketa batera. Eta beti ez eskue borobile, ez dutelako inundik inora ikusten behar izanik, nik esan duten modu naz korrekalari profesionala, nire etorkizun profesionala ez dago ez eren menpe eta gitxi hau Espainiako koloriek ordezkatzien alde ero horren menpe. Orduan, nik uste dut gure kilolien momentuz badauela aukera hori eiteko, eta nik arro konditzen gainera Europako txapelketa horretara dituzten Espainiako selekzionatzaile esan orduan lagunez gainera. Te voy a llamar porque te tengo que decir una cosa, esan nintzen, si es para esto, ahórrate la llamada porque no sabes que no. Eso usted, sí, ya sabía que me ibas a decir que no, pero tenía que llamarte porque me tocaba llamarte eta ondo, eta rollo oso. Ez dut tokin sekule, inungo problemarik horregatik, ez baitik, ez? Moten dago, ez eskori moten mozu ja, atik izten diela, ero, ez da inungo aterik itxi, jarraitu egiten guri zindotena, orduan aukera hori beti okin jot, eta gaur egun jarraituko aukera hori egiten.